ustalitzeko inauteriak aurkeztuko dizkizuegu. Beraz, lehenik nik ustalitzaren kokapena eman dizuet, eta gero egiari buruzko informazio batzuk. Gero, Enaitziak Artzaro Festivala eta inauteriaren programazio emanen dizuet, eta Kaskarrotetako pertsonaiak eta inauterietako pertsonaiak Xanek eta Antonek zehaztuko dituzte. Beraz, lehenik pauzeiakin ustaritze Euskal Herrian kokatua dela Lapurdi probintzian. Zazpi mila biztanleko herria Lapurdi erdialdean kokatua da, eta Errobi baiaren bialdeetara edatzen da. Jakin behar da ere Uabia ibaiak trebeskatzen duela herria, eta udalerriak dituen hektaretatik eden bat oianak direla. Udalerriak baditu 8 errimudankide, Mila Franga iparraldean, Basusarri, Arrangoitze, Eschelpele, Zuraide eta Espeleta egoaldean, eta Larresoro eta Jatsu. Ustalitzeko herriko etxaren arabera, herrian 5 auzutan banatua da, Hiri Barnea, Hiri Bere, Oianak, Eraitze eta Arruntza. Baina Artzaro eta Inauteri garaian herriko auzo desberdinak batzen dira bestaren egiteko. Lehenik azpimarratzekoa da, ohitura hau Euskal Herriko beste herrietan bezala, uda berriaren etorrerarekin lotua dela, eta beraz neguaren amaierarekin. Artzaren indiatzartzeak hori simbolizatzen du. Bestalde, inauterietan izpiritu txarrak usatzeko eginak dira, eta horregatik ustalitzen ere zanpantzaren hauzia egiten da horiek usatzeko. Baina, bardaiakin Lapurdiko inauteriak 1995 berpiztu direla, harat arte galtzekotan ziren, eta hainbat euskaldun, euskal gazte eta euskal tzale elkarte batu ziren horiek berpiztarazteko. Hasieran bakrik ziren ibilaldiak antolatuak ziren pertsonai tradizionalak batuz, eta 1995 goiti, ustalitzen beraz, urtero egiten dira inauteriak. Bertako pertsonaiak bitade nagusitan zatitzen dira. Lehenik dira pertsonai zikinak, zirtzilak, itxura zikin eta zarpaitxoarekin. Eta itxura dotoreak dira katilungorria, pompierak eta Artzaren pertsonaia bezala direz. Horietaz gehin bada zanparantzak ezaguna, baina horiek Xan eta Antonek zehaztuko dituzte beratago. Beraz, Artzaro Festivalak karrika animazioak, kontzertuak, erakusketak, mintzaldiak eta ikusgarriak proposatzen ditu 10 egunez, eta inauteriekin bukatzen da. Beraz, festivala duela 34 bat urte sortua izan da, eta honen helburua zen herriko jendeei eta hurrengo belaunaldiei galtzen ari ziren inauterien ohiturak berpiztea eta ezagutaraztea. Beraz, hasteko Artzaro Festivalan, inauteriak baino lehenagoko 3 asteburuz kaskarrotak badira. Azken ostegunean, beraz ostegun gizenean, tutak egiten dira. Tutak dira antzerkiak eta urtean zehar gertatutako gauzak karikaturatuak dira, eta asteartean gertatuko den inauteriari buruzko informazio batzuk emaiten dizkigute. Bestalde, festivaleko egunik garrantzitsuena larunbata da. Beraz, larunbatean zehar, arratsalde eta gauean zehar dantza ikusgarriak badira. Nagusienak arratsaldean dira, eta arratsaldean Artza Eguzkik 2002 geroztik izartxo taldeak Artza Eguzki emanaldia ematen du. Honek Artzaren iratzartzea simbolizatzen du, eta horko pertsonaiak, animaleak, lurra eta artza dira. Beraz, inauteriak astearte gizena egunean egiten dira, eta antzerkia, dantza eta musika dira nagusi. Hasteko Hiri Bereko plazan antzerkia hasten da eta zanpantzaren auziaren lehen partea. Gainera, animalek beren lehen dantza egiten dute, eta zirtzilak eta hartza ateratzen dira. Musikariek inauterietako soinuak jotzen dituzte ere. Gero segitzeko Purguko plazara joiten dira, baina harat arribatu lehenago elizaintzinean gelditzen dira maiek egiten duten dantza ikusgarriaren ikusteko. Eta Purgun arribatuta animalek eta maiek beren azken dantza egiten dute. Zanpantzaren auziaren bigarren partea egina da eta zanpantzak egea da. Eta bukatzeko zirtzilek inguruan sua dantza egiten dute publikoa dantzatzera gonbidatuz, eta egun berezia bukatzen da.
Beraz nik aurkeztuko dizkizuet kaskarrotetako pertsonaiak. Beraz lehenik badira kaskarrotak, dantzariak dira. Haien jantziak suri kolorekoak dira eta galtzaren aldeetan baituzte apaindurak. Zintez eta espertinez jantziak dira eta badute makil bat eskuan. Gero badira ere pompierak, erdiari referentzia egiten dutena. Badute egurrezko txapel apaindu bat buruan, badute ere isipu bat eskuan eta publikoaren eskaintzak biltzen dituzte. Eta azkenik badira ere kotxilongorriak, jantzi koloretsuak dituztenak eta batzuetan artilezko palto bat ere. Badute txapel bat maska batekin eta publikoari eta airean errautsa botatzen dute eta ere aurrak beldu jarazten dituzte. Beraz, jakin behar da lehen ustaritziko jauteriak ez zirela orain bezalakoak. Beraz, hartza eta ezitzailea, 1925an gabutako tradizioa. Beraz, hartza bada dantzatzen duna bere ezitzailaz lagunuta. Gero zirtzilak, mozortuta eta maskatuta, etxen ateetan jotzen dute diruaren ukaiteko, dantza baten truke. Gero zanpantzar, beraz, inautiliak simulazatzen duen maniki bat da. Bere emaztaz lagunuta, erriaren itzulea egiten du eta azkenean plaza nagusian epaitua da eta erre ginen da nigarlen zinkulinen erdian. Hori da 1978 han abandonatua izan den tradizioa eta zirtzilena 1980 hamarkadan. Beraz, 1985an ustaritzeko inautiliak bermudatuak izan dira. Lehengo tradizioak atxikiz eta pertsonai berriak sartuz. Beraz, apesa eta bere bi giltzainak, kristaltasuna eta spiritualitatea simulazatzen dute. Aurka eginen dute pertsonaiek beraz haragia, animaleak eta gehienak inautiliketako pertsonaiak dira. Animaleak beraz oiloa, otsoa eta zaldia ere bai. Euskal Herriko inautelik gehienetan atxamaiten aldena. Eta azkenik paganismoari aurka eginen dute. Beraz, dira Euskal Herriko lehendak eta mitologiako pertsonaiak, beraz maiak, laminak eta beren xerritxariak.